Arik eta bakarriko izuet. Irakaslea nahi zen ez dakit beti dauka joera, orako batzu badak, oso gaur papera eta horiak dago baino, buru zingo dugu. Pentsa, irudikatu ezazue buruan, mapa bat, Euskadikoa. Bai? Ez da? Nafarroko mapa. Baskonia dago Baskonia. Baita. Txigora gara. Euskal Herriko mapa. Ja? Alako zerbait data zaizue? Batzuetako bai, beste batzuetako ez. Oan zalantza da Euskal Herri eta Euskadi gauza bera den. Baskonia zertzen ere... Neiko lan. Igual Tuluzera nire dugu konberko genuke. Baina, bueno, aspalditik, bat ez egon aparten. Zeratik eta zazpia bat dira noietatik, mapa hau irudikatzen dugu gu, gu geu euskaldunok edo lurralde honen barruan bizigarenok identifikatzeko, ezagutzeko. Bai? Bale, ba, irudikatu zazue bain, Euskadi, Nafarroa, Baskonia, euskeraren eta Euskal Herriaren historia kontatzeko margotuko zenukete mapa. Historia kontatzeko, eh? Zer sartu dezue? Nafarroa sartu dezue? Ez, gure herriaren historia kontatzeko, ez dezue pentsatzen Euskal Herriaren historia kontatu daitekenik Nafarroko Nafarroa barruan ez dagoela, ez da? Ondo. Eta, baxe Nafarroa edo Nafarro behera ere, sartu dezue. Ikuste zaitu ez duen duen izazte. Mende baldekoak ebai, hiru provintzi xelebre hauek. Ba, ez da? Ondo. Iparraldea ez bakarrik Nafarro behera baxe Nafarro, ez egitea irure sartuko zenetan. Besten bat sartu dezue? Bihar nore baita. Bihar nore baita. Rio Xandia eta Kantabria zati bat eta Burgos eta sartu sartzatik. Ez gotik anasia dur behar eta... Sartu sartzatik ez? Bueno, ez nahi dut, ez erikusi izan duten, mengo errein nuak zela zartu ditan. Beraz... Eta dago Josuare bai. Sartu gabe ez dago historia kontatzerik? Hora dago ere bai. Alegia, oso desberdina da nongo historia kontatzea eta noren ikon historia kontatzea. Zuge zaregu, bideagonako historia kontatuko dut. Bilagunakoa, zertu behar dezu bilagunako lurrak, bilaguna sortu zanetik, hartu behar dezu Eliza, Ugaletxea, ez dakiz etxe, Erreka, bai, bilagunakoa. Baina, bilagunatarren historia kontatzeko mundua beharko zenuke. Zamerik eta jundakoak eta ibilitakoak eta... Horon, euskaldunon, Nafarron historia kontatzeko, gure herriaren kontatzeko, herriaren historia kontatzeko, zazpi probintzetako marra hori baino gehiago beharko genuke. Oso ba. Zuek jakingo zen dute zezaten zenba geran? Biztalde. Ez, ez. Zenba biztalde? Zenba gero da? Ah, kanta. Bara, zenba gero. Bat, hiru. Garai batean zen, hirura bat. Zazpi. Hoi dena barrun. Jose Maria Esparza, 2012ko urtarrila. Guantxe. Bai? Esaten du. Noraino iristen da gure balizko eta gogoko Euskal edo Nafar estatua? Garai bateko gure erregeen eremuak iristen ziren bazterretaraino? Hoxe esan dugu baina, eh? Ala mugatu egin behar da hiritarrek horrela eskatzen duten eraino. Baino, garrantzitsuagoa dira antzinako gure mugak, oraingo herritarren borondatea baino. Hone, beste arazo da daukagu. Zer gauza da ze izan ginen, zer gehan, zer izan nahi dugun, eta galdetzen hasi eskeo, igual bilagona gateatzen gehan, denak espainola gehan, atortolosan, frantsesek.
zenbaketza bere zenbat buru, hainbat aburu. Ez? Eta noaino dira bakure lurrak. Antzinakoak, edo gaur egungoak, edo jendeak erabaki behar du. Jendeak erabaki behar aldu. Esaten du Espartak, Navarralde bezalako elkarte batzuen alegina, hau dena, alegina, Nafarro osoaren kontzeptua, zazpi herrialdetako testu inguruan zabaltzeko positiua izan dela iruditzen zen. Ados, berago, zazpi provintzietako lurralde horretan, orain, behin da berriz, ari geran. Baina kontuz, pasa gabe, ez da metro bakar bat ere gure egungo kartografia baino haratago. Nahiko ondo utzi baizuen antolatuta, Axular Nafarrak orain dela 400 urte. Zuek irakurri dezue? Honetaz, Axularrek, esaten duen pasartea, segurazko bai, bate baino gehiago bintzat bai. Axularrek esaten du, badakit alaber, ezin edan naitekela euskarazko mintzan molde guztietara, zeren anitz moldez eta diferenteekin mintzatzen baitira Euskal Herrian, Nafarro garaian, eta jarritez ditu, Nafarro garaian, Nafarro berean, Xuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaba herrian, zazpi, eta bertze anitz lekutan. Hauek ez dute esaldi oso irakurri. Zer, Axularrek ondalaren urte, esan zuen zueko hain esaten nahi ziartela. Orduan, gauza bat da, historia kontatzeko, gure herriaren historia kontatzeko, zer dala jarri behar ditugun mugak, eta beste kontu bat da, hemen Europan estatu bat sortu behar bali bada, mugak zeintzuk izango dira. Bi gauza desberdin eta zarilea. Eta guri tokatzez egun, guri historiari buruz aritzea. Niri bentzat ikuspegi hortatik. Zenba gera, zazpi? Ba, gu proposatuko duguna da, irudi hauek burutik kentzea. Ezabatu. Ezabatu Frantzia eta Espainiaren historia, ezabatu nungo historia. Ezabatu provintziak. Zer gehatzen zaigu? Lurraldea. Lurra. Eta gu badakigu, hasieran behintzat, gizakia lurra lurran zehar mugitzen zala. Zegoela mugarik, inoen etzula jartzen, komunidad autonoma del País Vasco, kontuz, laburrak. Ez zegoen kartelik, jendea mugitzen batea eta bestea. Eta hartuko dugu, ez borobil bat, ez kuadratua, ez lurralde, hartuko dugu lurralde bat. Nahiko zabala. Gutxi gora bera, zuek lehen aipatu dituzun guztioi ez hartzen dena. Eta hor hasiko bera, gure historia, jende horren historia, nola joan den. Mendez dute, urte zute, nola joan den garatzen. Arri aloan, eta erromatarrak etorri zirenean. Erromatarrak etorri zirenean, gutxi gora bera, euskeraren zabalkundea honelakoa zen. Ikusten dezue hor zazpi provintziak, eta beste marra bat zabalagoa, erromatarren garaian euskararen zabalera zen izan ziteken. Orain badaude ikerlari izendunak eta ospetsuak, esaten dutenak euskara zabalduta zegoela Europa osoan. Eta ez hizkuntza toponimoak eta hori kontutan hartuta baizik eta genetika kontuekin eta beste ikerketa mota batuekin, esaten dute euskara hitz egiten zela Europa osoan. Baina, bueno, hala espada ere, gu badakigu, Michelenak eta egindako ikerketari esker, ba, euskara eta euskarazko toponimoak aurkitu daitezkela ia-ia mediterraneoan. Aspaldi galdua, hizkuntza aspaldi galdua zen, baina aztarnak hor daude. Eta hizkuntza euskara, gutxituz gaur egun arteko eremuraino iritsi da. Gutxi gora bera, erromatarren garaian eta zabalkunde osoa eta zazpi provintziak leku berean jarrita, ari gea gutxi gora bera lurralde berbereaz. Erreka bat arago,
edo baiara bat honeago. Baina inguru hortan mugitzen da euskal jendea, baskoiak. Euskal izenak imaino genago, baskoi izenakin ezagutzen direnak. Baina jende berbera da, eh? Deitu Nafarra, deitu baskoia, deitu euskotarra, geltu euskal herritarra, jende berbera zarilea. Erromatarrak etorri zianean banatu gintuzten ba, barbuloak, karistioak, beroiak, kontriboiak, baskoiak, eta justu lurralde gehiena Naparrak hartzen dute baskoien izenak. Hai ez iran baskoien, duk barbuloak, gero daude karistioak, eta zi. Eta gaur egun ere imaginatu zazuen. Estortzen dala hone Amerikar bat, joten da Xiberora, entzuten euskera, Tortzen da goi herrira, entzuten euskera, juten da lekeitio ondarrura, entzuten euskera, eta esaten du. Oh, hemen gutxien ez, hori talde bizkuntza desperdin jo daude. Eta markatu egiten dira, xubetotarra, goi herritarra, gipuzkera, bizkaiera, ondo, nahi haina banak eta egin daitezke. Baina badago, bat, komunian daukaten arenak euskera dela. Eta zergaitik azpimarratu egiten da bereisten gaituena, eta ez batzen gaituena. Hau, historian zehar, tresna bada, zatitu nahi gaituzten eskuetan. Goierritarra eta baztanaldekoak euskara desberdin erabiltzen dute. Zergaitik azpimarratu behar da, markatu behar da, nahiz eta horrela izan, markatu behar da, bereisten gaituena eta ez eta baztertu eta izkutatu egiten da batzen gaituena. Hori da historiarekin politika egitea. Gauzak hartu esate aldera. Hartzen badugu euskara mapa zabala, erromatarren garaikoa, tribuak, karistioa, beroia, baskoia, hartzen baditugu hoienak konturatuko gea. Jende berberaz, leku berberaz, eta historia berberaz ari gehala. Deitu, nahi zuen bezala deituta. Gutxi gora bera, erromatarren garaian, zer urtean, Pirineoa, Erdia, garaia Pirineoak ez dira muga izan, euskaldun nontzat. Gaur ere ez dira. Muga dira eta muga administratiboa dira beste batzuentzat. Baina alde batea eta bestea euskalduna bizi dira. Eta garai horretan, Garonatik Ebro hegoalderaino zen. Erromatarrak etorri ziren eta garapena ekarri zuten, aurrerapen asko. Bai goldeakin eta beste tresnaekin lurra lantzeko teknologiak, baina batez ere ekarri zuten meategian eta galtzada erromatarrak egiteko aurrerakuntza. Galtzada erromatarra ziren oraingo autopistak. Peajeta duzu. Orduan ere, peajeta duzu. Eta zuek esan duzu, Xabino Arana izan zen lehenengoa, esan zuna euskaldunak ez ginala, ez espainolak eta ez frantzesak. Ez? Hori Julio Cesarrek esan zun. Julio Cesar, ez dakigu oso ondo hemen ibili izan edo ez, baina bere kronistak bazitun. Bere berri emaileak, horren ingurotako gauza kontatzen zizkiona. Eta idatzita utzizun, diferenteak dituzte hizkuntza erakundeak eta legeak, behira zehiru gauza. Ez du hitz egiten, ez tribuaz, ez RH-ez, ez begi urdinak eta bizardun edo brusoia ziren. Ez, esaten du. Hizkuntza, gaur egun ere, bertan da, beraz, oso arrese da ulertzea, ezta? Baina erakundeak eta legeak, eta azpimarragarria da, erakundeak eta legeak erromatarren garaian bazirela, hemen. Eta bestaien gandik desberdina zirela. Ez du esaten hobeak edo ezperra bazirela. Ez da hori kontua. Baina lege propioa bazirela bai. Hizkuntza propioa genuen bezala xe. Galiarrak, zeitzu dira galiarrak? Asteriz eta Obeliz, ez da? Goituek, ez? Akitaniarren gandik zeitzu zira akitaniarrak. Akitaniarra ziren, Pirineoen iparraldetik Garonaraino bizi zirenak, Noven Pontularia lehenengo,
Akitania, gero Baskunia eta Akitania izango zirena, baina hoie dena saku berean sartzen ditu, gordon. Galiarrak eta Akitaniarrak Garonak banatzen ditu. Beraz, Akitaniarrak Baskoiak iristen zira Garonaraino. Beranduago, Eginardo, Karlomagnoren kronistak, antzeko zerbait esan zuen. Karlomagno Akitaniara sartzen zanean, esaten, los baskones que viven al otro lado del Garona y en derredor de los montes Pirineos. Alegia, Garonara, beraiek frankoa ziren, Karlomagno, Garonara iritsi ziranean, Garonatik aurrea, Garonatik Pirineo bitarte, Baskoia bizi dira. Hori Eginardok esaten du. Zazpi mende beranduago. Beraz, oraindik ere Baskoia bizi dira hori. Erromatarren imperioa erortzen danean godoak etorri ziren. Eta erromatarrak kalzadak eta aurrerapenak eta goldea eta ekarri balima zuten, ba segurazko lur aberatza eta oparoa utziko zuten bere garaiko. Segurazko gogorra bizi modua. Baina bere garaian hemen egiten zan garia. Edaten zan sagardoa eta garabardoa ere bai. Ardoa ere ekarri zuten. Alkola dena. Godoak etorri zirenean ez ziren aurrerapenekin etorri. Horregatik ditzen dugu barbaroak. Bai? Eta barbaroak ere zehozeratik ditzen zitzaien. Godoak etorri zirenean beren sistema zan okupatu, suntzitu, egina zegoena hartu eta ospa egin edo geratu esklabo bezala hartuta besteak. Eta lurra eta mendiak eta basoak eta ustak desegin da, menderatu egiten zuten jendea. Eta badago esaera bat, behin da berriz errepikatzen dutena errege godoak, eta literalki ez bada horrela, hitzez hitz ez bada horrela ere, horri esan nahi dute, domui baskonez. Hau da, nik menderatu ditu baskoiak, eta atzeko horreriak esaten zuen, nik menderatu ditut baskoiak, orduan horrekoak etzen menderatu. Seiron gabian ja, agertzen dira duke baskoiak. Mapa hau ez da Navarraldekoak egindakoa. Hau ez dugu dukein. Mapa hau egina dago, Suitzako Unibertsitate Historia atalean, han egina dago, euratras.com, nahi bali mezue bizitatu, webunean, interneten daude, eta eun urtetik eun urtera, hai? Europa politikoekin nola zegoen antolatuta azaltzen dute. Hau da, 700. urtekoa. Eta hor daude Baskoia. Eta hor daude Baskoiak ez du esaten Baskoi jendea dagola hor bizitzen. Ez, Baskoie bere erakunde propioa dituztela. Politikoki desberdina diala godoengatik eta frankoengatik. De los condados aquitanos. Mapa hori mapa politikoa da. Baskoia gaur daude eta bere egitura daukate. Egitura politikoa daukate. Ze beste leku batzuetan badaude zertak, asturrak eta hori, baina ez. Jendea bai, baina politikoki dira godoak, bizigodoak. Ondoren, edo atzetik, edo gainetik, arabiarrak sartu ziren, 711 Tarifatik. 711 arabiarrak sartu zirenean Roderiko edo Rodrigo errege godoa ari zan Iruñako arresietan borrokan baskoiekin. Barruan Eudon buruzagi baskoia zegoen eta erasoan Rodrigo. Jakintzunean arabiarrak sartu zirela Iruña utzi eta bere ejertzitoekin Badaletera juntzan. Kalifara, Kadizea jotxe jetxi izan. Eta han, galdu intzun batalla arabiarrekin. Batalla galdu, eta egun batetik bestera, godoen erresuma guztia suntzitu edo suntzitu espantzien. 711 Guadaleten. 716 ja Iruñan daude. 711 Guadalete, 714 Zaragozan. 716 daude Iruñan. Askok esaten dute edo kontatzen digute batalla bezala,
arabiarrak justo iritsi zirala Ebroraino. Badakizue, Ebrotik berako paisaje guztia, dena lehor, bai, lau, hotz eta bero, neiko, bueno, beroan, hotzean ez, baina beroan, neiko beraien lurren antzeko, eta hor oso ondo moldatzen ziren, oso trebea zirela urestatze kontuetan, eta baratzak, eta hor duen, gora goia mendia ikusi zutela eta ia etzutela gaurreago egin arabiarrak. Ez da egia. Arabiarra 716an Iruñan zeudenean, sartu ziren Mediterraneotik, ez da hemen ikusten, baino bestaldetik, Europatik, Dianatik, zetozen beste adar bat, Mediterraneotik gora abiatu ziren Europan barrena eta Europa osoa hartzeko asmotan. Edon handia, Rodrigoekin barrokan ari zana, urte batzu lehenago, gaztea izango zen, Iruña zegoenean, 721, 10 urte beranduago, Tolosan, batalla egiten dio arabiar. Sekulako triskantza gertatzen da, baino garaile ateratzen da Eudor, eta bere ejertzituaren parte handi bat ere mantentzen du. Zer egiten du? Iruña aldeko hori libre utzi. Eta horti sartzen dira arabiarrak Poitiers-eraino. Poitiersen, emango da beste batalla bat. Eudon, hauen atzetik jungo da, inguru horretaraino, eta salduko da beste elementu bat, Karl Martel. Karl Martel da errege karolingioa, karolo, eta izango da Karlomagnonen atxona. Karl Martel honek eta Eudon handiak aurre egingo diote arabiarrei irabazi egingo diote, eta arabiarrak atzera egin beharko du berriro Ebroraino. Zuek hartzen bari badezu historiografi frantsesa eta espainola, ez dago inungo aipamenik Eudon handiarena. Desagertu ditu arazietan. Hori da historiaren erabilpen politikoa. Hau ere horrela izango da. Baina gutxienez gurea dana ere azaldu egin beharko dugu. Eta espero dezagun, noiz batxe gure historiari buruz egiten badin bada lan sendo bat, hau azaltzea. Eta Karl Martel azalduko da, baina Eudon buruzagi baskoia ere azaldu beharko luke. Esan dugu, han bazala Karlomagnonen atxona. Noski, Akitaniako lurrak lur aberatsak ziren eta dira. Paroak. Garai hartako nekazaritza mundurako eta hartzantza mundurako ere. Eta denok ezagutzen dugu, nik uste gehienok ezagutuko dugula, Karlomagno eta Orreagako batalla. 768an, oso batalla oparoa, baskoiak irabazi zuten, bai? Eta frantsesen historiografian mugarri bat da. Beraientzat, Karlomagnok jaso zuen jipoi historikoa da. Bai? Ez dakit zenbateraino da gurean, euskaldunon historiografian. Baina nola beti referenteak besteen gan dauzkagun, sartu digute guretzat Karlomagnorena izan dudala ere euskaldunok frankoai irabazi diogun batalla bakarra, haundiena, gorenena, gure gailurra hor dago. Bale? Nahi gabe. Hora egin ez da. Karlomagno Akitania sartu zen. Azaz,
berrogeita sortzi, nolako matamar urte lehenago. Irabazi zion, grupo hori irabazi zion. Eta bere burua izendatu zuen Akitaniako errege. Hor, Zaragozako arabiarrak giskarretan zaudela Kordobako kalifan eta badagor mito bat, mitologia bat, Karlomagnori deitu gentzioten. Etortzeko mesedez Zaragoza hartze, Zaragoza errei laguntzera. Zaragozako arabiarrei, musulmanei. Eta Karlomagno etorri omen zan, eta bi adarretatik etorri zan, bata Aurreagatik eta bestea Mediterraneotik. Bai? Zaragoza setiatu intzun, bost hilabetez eukizun setiatuta. Etorri zitzaion berria, sajoniarrak altxatu intziala, sublebatu intziala, hartu kanpamentoa eta atzera egintzun. Eta atzera egiterakoan, Iruñatik pasa zen. Iruña suntzitu egintzun. Oso lagunak etzien izango. Iria suntzitu bari mazun. Eta garai hortan Iruña zegoen arrasituta. Eta lehen, Eudona handiak Rodrigori aurre egin bazion, suposatzen da soldaduz, armadaz eta arresiz ondo hornituan bezala. Hala ere, Karlomagnoren ejertzitoa, oso ejertzito potentea, Europako ejertzitorik handiena, horti pasatzerakoan arresiak bota hiriari zua eman eta iruñarrak ezin izan zuten horri heldu. Eta hortik abiatu zen Orreagar aldea. Orreagan, batalla eman zen. Batalla hau eta gero, handik perron bat urtetara edo La Chanson de Roland idatzi zuten kanta epiko bat, hemen Espainian badokate bat mi ofiz, badirudi bandolero arrek sekulakoak egin zuten Espainiaren alde. Ba, olako zerbait kantatzen diote Karlomagnoren batalla honi buruz. Eta esaten dute, etorri zidan 400.000 sarrazeno, arabiarrak, atzetik segik etorri bazian bezala, Zaragozatik, etorri zidan 400.000 sarrazeno eta jipoi eman zioten Ibainetako lepoan. Lehenago, Eginardo, bere kronista, idatzia zaukan, ezetz, Karlomagnori egurra eman ziotena izan ziala Baskoiak. Eta Karlomagno pasa zen, ejertzitoaren aurretik zihoalako. Baina Karlomagnoren ejertzitoa izendatzerakoan esaten du direla 3.000 lagun armatuta zaldiz, 3.000 zaldun, eta 7.000 oinez. 10.000 soldaduen, gudarien, ejertzito bat. Momentu horretan, Europan zegoen ejertzitorik handiena. 10.000 gizon. Eta Ibainetako lepoti pasatzerakoan, hor egur eman ziotela, eta Frantziko amabipariak eta bere biloba errolan hil omen zituen. Baskoiek hil omen zituzten denak. Garbitu zituzten denak. Karlomagno etzan atzeratorri. Oandala urte tardi gutxiago behar bada, holandar batek dokumental bat egin du. Orreaga, la batalla de Orreaga, 778. Eta holandar honek deskubritu du, baietz, Baskoiak izan zirela. Naiz eta oraindik eskoletan Frantzian, La Chanson de Roland ikasi, hemen mi oziz ikasten duten bezala xe, bai? Berak deskubritu du, ez? Baskoiak izan ziren. Eta ateratzen da hor auritzeko edo inguru hortako garraldako edo horko mendizale, hartzai, jakintxo itxurako bat, eta esaten du, ba, lekua oso leku gogorra da, eta amildegi handiak, eta zuhaitz asko, eta basoa, eta orduan, ba, Baskoiak, han zuhaitzan atzetik eta izkutatuta itxun zioten, noiz pasatzen zen, Karlomagnoren ejertzitoa, 10.000 lagun, eta harrikin, eta makilakin, eta gostikoka, eta olajata, dena txikitu zituzten. Eta esaten du, ba, horretarako 300 laguneola terrenoa ondo esagutzen zutenak Zarrazenoa bali madira 400.000, Euskalduna bali madira 300.000. Baskoiak izango zian ikera harri, bestela ez da ulertzen. Ez da ulertzen. Baina horrela kontatzen dute.
gaur egun ere, eta pelikula horretan ere horrela kontatzen dute. Kontatzen dute hartzai kuadrilla bat, nola etortzen da, egurra eta makinakin eta espata bat, batzuk espata badaukate, eta horren espata sartzen diote, irabazten dute bataina, eta gero atzetik korrika etortzen dira emakumeak, eskuduak eta espatak eta jasotzea, eta korrika asko egiten dute. Segada bat, gerrilla bat. Horrela kontatzen dute. Bera hitzat oso importantzia da. Eta euskaldura zeintzu dira, sadarra jotzen ari dira batzuk. Artzaiak. Bale. Behar bada egia da. Behar bada, iruren lagun uneko kuadrilla bat horroso pizkorra eta hori, bense, igual, ez dakit, ez? Behin, zeratik ez. Eta noaino izango da, ze 800. Urtean ja, euskaldunok, euskaldunon instituzio politikoak eta mapa politikoan desagertu egin dira. Baskoiak hor daude. Baina daude Asturiasko erresumaren menpe, Arabiarren menpe, edo marka hispana, azkenean badirudi Karlomagnok marka hispana hori Ebroraino edo Obrera hurbiltzea lortzen duela. Eta Karlomagnoren semea eta biloba Iruñan daude. Iruñan agertzen dira, kronikatan, agertzen dira Iruñan, beraien nagusi. Eta baskoien erakundeak desagertu egin dira. Baina badaude Orreaga gehiago. Badago Orreagako batalla bat 812, beste bat 816, eta beste bat 824. Orreaga da, jada, erromatarren garaian, Burdingala edo Burdeos, Astorgakin lotzen duen errepidea. Errepide nagusia, autopista. Pausua. Ez derrigorrezko pausua, baina mundu guztiak erabiltzen zuen pausua. 824, bigarren, hirugarren, laugarren, enegarren batalla hori berriro ematen da. Eta kasu honetan, Karlomagnoren biloba, Pepin. Pepin edo Pepinio lagurra, ez gaurraz, Pepinio lehenengo esaten diotena, Karlomagnoren biloba, egiten du Karlomagnoren jugada berbera. Eta dauka, Eblo eta Aznar bi konde aragoiarren laguntza. Bestaldetik daude banukesitarrak. Banukesitarrak eta leinu garai hortako famili leinu zera bat oso importantea. Espainolak esaten dute konde godoa zala islamera pasatutakoa. Baina islamdarren kronikak ez dute hori esaten. Esaten dute jada godoen garaian kondea zala. Hau da, jada konde, godoen garaian indarra bazuela. Nun zegoen bere indarra? Moncaion azpitik, orengo Nafarroko herribera guzti hortatik Ebrotik gora, Errioxaraino. Hori kontrolatzen zuen leinu horrek. Eta 824, Bea eta Eneko Aritza buruzagi Baskoia, anai ordea ziren, ama bereko bi anai. Bata buruzagi Baskoiakin izandakoa, iparraldeko Akitania Gaskoniako buruzagi batekin baten semea, eta bestea Baskoia. Islamera pasata, baina ez erlijio kontu bateagatik. Garai hartan, aurrerakuntza, medikuntzan, astrologian, nekazaritzan, nun zegoen teknologia, nun zegoen ezagutza, arabiarrak zaudeten. Arabiarrek, ez Galiziako eta Asturiaseko erresumak, ez godoek. Orduan, guztiz logikoa da, benguru horretan, balima dago, islamera pasatzea. Teknologia eta garapena hor dagoelako, ez Asturiasekin. Batalla ematen da, eta berriro Baskoiek irabazi egiten dute. Berriro kasualidadez ez. Berriro hiruro lagun ez. Gutxienez 750 banukesitarrekin izango ziren. O sea, ez da posible kontatzen diguten bezala Iruñako erresuma hartzai kuadrilla batek sortu izana izatea.
ez du jarratzen. Eta frantsesentzat mugarria balima da Orreaga, euskaldunon historian, Nafarroan historian, mugarria da 1824ko bataila. Zer hor ematen da aldaketa. Hor erabakitzen dute banan-banan buruzagi diren lurralde baskoien zabaleroiek, bastangoak, lekeitiokoak eta batek eta besteak, naiz eta lekeiti errez eta bastandarrez hitzegin, erabakitzen dute erresuma sortzea eta buru bat izendatzea. Eta zerbaitik erresuma, zabandara gutxi, honetaz ari ziala, Nafarroko parlamentuan Ezker Batuko Izquierda Unidako edo ez dakit nola duen izena Nafarroan, esaten du, ezkerrezuma hura etzan demokratikoa. Joño, ez da bakar bat ere etzan demokratikoa. Gauza desberdinetaz hitz egiten ari gara. Gu gure historian esaten bari madegu erregeak egon dirala, ez da gu monarkioa garelako. Zari, askotan esan zaigu Navarraldekoei. Oa ze zatozte zueko, ne, ja, erregeak, eta isto edo monarkikoa izan beraldegu denuk, edo, ze kristo, txipakean, ez. Gauza bada zer izan nahi desu, zuk ikusi desu, baina dure, gure historia da dena. Eta horrela kontatu beharko dugu. Eta sortu zuten erresuma bat. Hori zerarako modu bakarra garai hartan erakunde politiko bat izateko. Iruñako erresuma sortzen da hor. Orreaga, Iruña, Sangotza, Alsasu bitarte horretan. Eta sortzen da lehenengo errege, lehenengo buruzagi bakar goren horren eskutan, ino baritza. Bederatzigarren mendetik, amaikagarren mendera, Antxo hirugarrena nagusia bitarte horretan, ez gea sartuko dena kontatzen. Baina ematen dena da erresuma txiki horren zabaltzea. Erresuma zabaltzea esan nahi du, 800. urtean baskoien egitura politikorik jada ez dago, eta 1824ean sortu egiten da nukleo txiki batean, eta 1835an Antxo hirugarrena nagusia erregeekin deritu berriro Iruñako erresuma ze zabalera daukan. Eta nun dagoen kokatuta? Nun dago kokatua? Baskoien lurraldean. Eta ze zabalera dauka? Baskoiena. Ez dira juntzara hau zaraino, eta Merida gaino ere ez, Andaluzia gaino ere ez, sortu egiten da, egituratu egiten da, baskoien lurraldean, euskaldunon lurraldean, Nafarroan lurraldean, edo euskal herritarroan lurraldean. Deitu nahi esan bezala, baina jende horren lurraldean. Eta jende horren eskutan. Erresuma hau, ez da izango erresuma itxi bat. Askok, bai, esaten diguten bezala, ez hori mendialdeko eta jende basatia, baskoi, bidela apurre eta horako jendearen erresuma bat zen. Ez. Iruñako erresuma izenarekin eta 1187an Antxo hirugarrena nagusiarekin Nafar erresuma izenarekin, hau da, erresuma berbera, jende berbera, errege berbera, Iruñako erresuma deltzen zena, orain Nafar erresuma izango dena, bai? Erresuma horrek ordezkaritza dauka Europako konzierto, garai hortako Europako beste estaduen bileretan. Hau da argazki bat, da, argazki bat ez, argazki bat, Clemont Ferranteko kontzilioan, 1885, eta Iruña ordezkatuta dago, hor, estadu propio eta besteen pareko bezala. Ez inoren menpeko, soberanoa. Eta 1500 arte ere, horrela irudikatzen dute Europan. Eta armarria eta lurraldea pasatzen da Europako beste erresumen arteko pare parean. Berdinen batean. Eta esango dezu, bueno, ba, 1000 urtetan jipoi harra mandi dute. Zereia egitura hortatik ez da zer gatzen. Nola gertatu da. Eta esango dizuet, zertzela da bat, nango dizuet. Ez du esan nahi, 1786 hauken duta
da pixka bat momentu historiko klabeak, gakoak, emago dizkizuen. 1935ean, Antxo Hirugarrena nagusiaren garaian, hiltzen danean, ordurako ia da inguruko ba, Akitaniako goiko lurrak eta mendebaldeko Santanderaldekoak eta hoie denak galdua ziren. Bere erresuma etzan iritsi Baskoiak hartzen zuten lurralde osoraino. Etzan iritsi osoraino. Eta Antxo Hirugarrena nagusien garaian izan zen zabalkundea handiena izan zuen garaia. 1954ean, bere biseme, bata Nafarroko errege, Maiorazuak, Garzia Hirugarrena, bere anaia Kastilla-Leongo erregearekin talka egingo dute, borrokatu egingo dute Atapuerkan. 1954. Kastillak irabaziko du eta Kastillak arte egingo du beretzat oraingo Bureba, Bibieska, Pancorbo, Oña eta inguru guztiura. 1936ean, Nafarroko erregea hil egingo dute Funesan, Peñalenen. Eta 1936ean, Alfonso VI aprobetsatuz errege hilda sekulako, bere anai arreba batzuk hil zutelako, sekulako ezin egona edo Alfonso VI sartu egiten da Errioxan eta bere gandatu egiten du Najera, Naiara eta Errioxaldea. 1200ean guri tokatzen zaigu. 1200ean Gasteiz setiatu eta Alfonso VIII sartuko da 7 hilabetez Gasteiz setiatu ondoren, sartuko da Baionaraino, gero atzera egin beharko du eta hiru probintzia hauek hartu egiten ditu beretzat. Beraz, Kastilla hasten du bere erasoa mendebaldetik. Eta gu Kastillara pasatzerakoan, pasatzen geha Kastillano izatea. Eta ez Naparrak. Imaginatu zazue, imaginatu, Kastilla gortik hasi beharrean Aragoik hasingo zula konkista prozesu hori. Eta lehenengo eroriko zara hau, orain Nafarroa dana. Zaude non esaten hau ez irala Baskoia. Ba, erasoa etorri izan bali mazan ekialdetik, Nafarro garaia erori bali mazan lehenengo eta Nafarro erresumakoak hiru probintzietan gorde izan bazian, maten izan bazian, gu izango kinake Nafarrak eta ek izango ziren Baskoia. Itzen kontua da, jende berbera da. Hala haiek ez dute hor mugartatik horriki aldean eta esan dute euskara zitzaiken. Horiek esan dira euskalduna. Eta zoek esan zertu euskalduna da. Nundi ba dago marra hori. 1512ean, orain dela, orain 500 urte, Nafarro garaia irabaziko dute. 18 urteko gerra baten ondoren, Nafarro behera ere hartuko dutela. 1620ean, Enrique Laugarrena, Frantziakoa, izango da, Frantziko errege eta Nafarroko errege bietan batera, persona berberak, eta erabakiko du txikia ondian sartzea. Eta erabakiko du Nafarro garaian, Nafarroko erresumatik geratzen zena, Po eta Baxenafarro inguru guzti horretan, Frantziko erresuman sartzea. Eta 1649ean justu, bai, emango da pakto bat bi erresuma ondien artean, jada asentatuta dauden bi erresumaen artean. Frantziko erresuma eta Espainiako erresuma eta markatuko dute horko marra.